Hementxe gaude, Petrilla Estudion rapa bada. BHO Ugalde Selecta, Euskal Herrian rapa bada. Kaixo egunon, ongitorri nire aitona monen etxera, ni hoian naiz, 23 urte ditut, eta rapa egiten dut. Torri nirekin erakutsiko dizuet gaur nola egiten duguna rapa, hau da Gaizka, beste MC bat, eta hor daukagu base egilea, gure produktorea eta DJ Beñatu Ugalde. Beraz, hemen nik hemen idazten dut, hemen ensaiatzen ditut kantuak, eta gero estudiara jisten gea grabatzera. Baina hau da Piskatzukaldea. Ni 15 urterekin rapa entzuten hasi nintzen, aski berandu egia esan. Rapa entzuteatik rapa egitera bago kriston pauso bat, eta hori, astapenan irriz hasi ginen parkean, instrumentalak, pixkat egoera deskribatzen, lagunekin pixkat ondo pasatzen, batzutan mozkor, eta bai, pixkat izan zen hori transizioa. Lehenago izan zen parkean freestylak ondo pasatzen, eta gero lan pertsonala etxean hemen sufrituago eta pixkat sakonago. Ni hitz egiterakoan espresatzen kostatzen zizkidan gaiak edo nire arazo pertsonalak, pixkat kantatzeko momentuan, naiz eta agian gai tristeak edo zailak izan, horrek betetzen zidan eta plazerra ematen zidan. Egia da, kantu batzutan hizkuntzak nahasten ditudala, 3 hizkuntzak nire buruan egunero nahasten dira. Nik ez dut aukeratzen, gauza da idazteko momentuan nire burutik pasatzen diren ideiak ez dira hizkuntz bakar batean. Naiz eta jende gutxik ulertuko duen, ni hola ulertzen dut eta beharra nuen hola espresatzeko. Orain apartamendua jaso egin dugu eta estudio eruntzeari juten ari gea. Prestatutakoa orain landuko dugu estudioan eta agian grabatzen dugu, eta hor pasako dugu gaua, hori da gure egunerokoa. Hauxe da, ongi etorriko bazulora, pasa zaituzte. Egia da ni gazteleraz rapeatzen hasi nintzela, eta gero pixkat frantsesez ere. Urteak pasata, bizio gehiago entzuterakoan, jakin nuen nik gustoko dudan rapa euskeraz posible dela. Hortik ausartzera bago kriston pausua, eta ni ausartu egin nintzen Zizpa gaztetxeko kideak ezautzerakoan. Haiek euskeraz egiten zuten, eta pixkat motibatu egin zidaten. Hori eta gero konfinamendua Baionako kide batzuekin pasa nuen aparta batean. Kide horiekin ere euskeraz egiten nuen, orduan erabaki hartu nuen kantu oso bat amaitzea. Horrek motibatu zidan segitzeko. Gauza da azkenean hizkuntza bat ez balin bada baliatzen galtzen da. Eta horregatik ere euskaraz idazteari ekin nion, naiz eta nire eguneroko bizitzan euskara gutxi baliatzen dudan, zen pixkat hor erresistentzia moduan, ez? Argi uzteko euskara bizirik mantendu egin behar dela eta hor dagoela. Welcome to Petrilla. Hau dakizuten bezala Ugalde da, eta bere tresnak CDJ-ak dira, direktuko musika jotzeko. Alde hortan badu pianoa konposatzeko, instrumentala konposatzeko, ordenagailua ahotsen nasketa, gero badugu kanapea, eroso egoteko. Estudioan elkartzen geaz gehien bat ondo pasatzeko, gure artean egoteko, hitz egiteko, eta baita musika sortzeko, elkarrekin idazteko, proiektuak aman komunean egiteko, goizeko 6ak arte, edo goizeko 7ak arte. Egia da behin euskaraz idatzita beste giro bat ezagutzen dela baita. Ez gaztetxeetan kantatzeko egokiagoa da. Joan den urtean, ukan nuen aukera EHZ-etan parte hartzeko. Izan zen publiko baten aintzinan kantatzeko ukan nuen lehen aukera. Eta geroztik ukan dut txantza ere gehiagotan parte hartzeko, adibidez gaztetxeetan, Donibane Loitzuneko gaztetxean, Mizanbuk gaztetxean, pixkanaka, demokratizatzen ari da rap pixkat underground eta gero eta eszena gehiago ematen ari zaio. Hementxe gaude, Petrilla Estudion rapa bada. BHO Ugalde Selecta, Euskal Herrian rapa bada. Rapean hasten diren gaztei esango nieke lehenbizi kasu egitea, indartsu segitzea, ez baita beti erresa, eta haien buruari fidel segitzea. Jo! Baionatik urruñara eta mugaren beste aldera, Bidasoa ibai ertzera, helduta gera, pauso eta palmera, auzo batetik bestera, Moskun elkartzen gera, garda gura aukera, atera kalera eta begira auzoa bizirik dala, batzuk preso dira, eta niretzat ez da normala, aldezuna egin behar da, baina kasu behar ba, jakin dezala soluzioa ez da beti legala, hain zabala, zein zehatzain pala beltz baten, zijoala lau bala zala, zehar dutala hil zen, metala gordin bilakatzen den momentu hartan, ez da
paix my friend, mais t'inquiète c'est pas la fin. Je reste ici avec toi, je te lâche pas, moi j'y tiens. Les tiens sont les miens frangins, on se tend la main. Gamin solidaire des quartiers d'où il vient. On nous traite comme des chiens, on va donner tout ou rien. Hau da ene unea, eta zurea, izan xumea, no buscamos pelea. Bakea eta elkartasuna irekizazu atea. Sartuta ongi etorrikak, no importa quien seas. Lokalean arnasten, botatzen kea. Bitartean, bipartetan artista tartea. Ea, hobeto ulertzen gean, benetan eskertzen dizut baina zu norotezea. Ni naiz neritzen jabea, ordea ez daude adosta nahi dute aldatzea baizea. Ez dut utziko barruan gordea zehatza izan arren ez da usten urrezko katea.